Erroma eta Jerusalem 19. mende bukaerako liburu bat da. 1891 publikatutakoa Baionan. Eta berez da bidaia baten kontakizuna. Bidaia edo hobeto esateko beila bat, peregrinazio baten kontakizuna. Zergatik den euskal literaturan liburu hori garrantzia handikoa? Alde batetik euskeraz oso gutxi ditugu, oso liburu gutxi ditugu bidaia liburuak edo beila liburuak. Bestetik liburu mardul bat da, gotor bat da, 400 orrialde baino gehiago ditu bere jatorrizko edizioan. Eta batez ere, eta honesegatik da importanteena, ondo idatzia dagoelako. Iparraldeko euskera eredugarri bat dauka. Liburuaren egilea Martin Duk izan zen. Nor zen Martin Duk? Izan zen Azparneko misionestegiko misionest bat. Eta bidaia egin zuen, edo Erroma esaldi hori egin zuen, uste dugunez, 1888an. Lehenengo joan zen Erromara, Erroman egun gutxi egin zituen, eta Erromatik joan zen Jerusalemera, eta han ia bi egin zituen. Batez ere Jerusalemeko kontakizuna da. Bidaia hori egin zuen jubileu urtea zalako, berak Marseillatik Erromara itsasoz egin zuen, eta gero Erromatik Jerusalemera ere itsasoz, orduan baziren hainbat ontzi, baziren erraztasunak, beilak merkatu egiten ziren, eta horregatik egin zuen. Ez zen oso zaharra, 60 urte zituen, baina oso ahuldua eta erdi gaixotua zegoen. Eta bidaian oso gaizki pasatu zuen. Handik bidaiatik 5 urtera hil zenean, 86an, 1886an, lagun batek dio ia 100 urteko gizona zirudiela. Hau da, bidaia egin zuen, arras ahuldurik, indargabeturik zegoenean, erdi gaixorik zegoenean. Liburu hau, berez, bidaia kronika bada, beila kronika bada. Ez da beila kronika hutsa, leku santuak baliatzen ditu erlijioko egileak edo ze gertaera eman ziren leku bakoitzean. Esate baterako David eta Goliaten burruka adierazten du, eta Bibliako hainbat pasarte berri ematen du, baina bera erara ematen du. Baina bidaia kronikatik ere asko dauka. Bera nola dabilen, 19. mendean dabilen ezkero, astoz, zaldiz, gurdiz, eta gameluz ibili izan, ezta? Berak ez du esaten inoiz, behin edo beste behar bada astoa esaten du, baina berak beharri luzea dio, ezta? Eta liburu honetan pixka bat bidaia kronikak euskeraz adierazten dut. Nahiz eta horren gainean sakonago ibili nintzen Ilan Elizalderen liburuaren hitzaurrean, baina hangoak ez nituen hemen errepikatu nahi, eta zer den bidaia kronika bat ere adierazten dute liburuan. Euskal idazleen sorguneak, iparraldean, 17. mendean, Sara eta Donibane Lohitzune izan zen, baina 19. mendean, ipar euskal idazleen sorrera lekua Azparneko misionestegia izan zen. Bat importanteena.
Eta honen berri liburuan bertan hitzaurrean diot. Hemen hiru idazlerik handienetakoak ene ustez, bata Jean-Pierre Arbelbide da, bestea Michel Elizanburu eta gure Martin Duk ere lagun arte horretan sartzen da.